Bueno, gaur hemen elkartu gea, osasun sistema publikoa indartu eta osakidetza behar duen aldaketa edo eraldaketarako neurriak aurkezteko. Eta baita ere, gaur hemen aurkeztuko ditugu neurri hauek, eramango ditugu osasun itunaren mai horretara. Gure ustez, osakidetza kalitatezko osasun sistema publiko bat izateko orain arteko politiketan errotiko aldaketa bat behar du eta borondate ona zaratago, ba, bueno, neurri zehatz eta zitze diteko ba, momentuan gaudela iruditzen zaigu. Eta labek zehazki bost neurri nagusi planteatuko ditu. Lehenengoa, privatizazio eta kontzertazio politikarekin bukatzea, publifikaziorako plan bat egitea. Azken urte luze hauetan, zatika-zatika, modu publikoan kudeatu beharreko hainbat zerbitzu privatizatu egin dira, Eta gogora ekarri nahi dut, labek aurkeztutako elegiten bidez, osakidetzak modu okerrean kanporatu edo privatizatutako hainbat zerbitzu, edo privatizatu nahi zituen hainbat zerbitzu, egun da irurogei milioi euroko kopurua duten kontratuak gelditzea lortu genuela. Gainera, kanporatze horiek e, ba, egiteko lanak, kanporatu nahi ziren lan horiek egiteko, bat zeuden profesional nahikoa. Horregatik, ba, bueno, horra, e, asmo privatizatzaile argi bat ikusten da. Ikustegien zerbitzua ere privatizatuta dago eta hitzarmenean jasotzen akordioan e, jasotzen dana da ba hori ba publifikatzeko borondatea kontzesiak amaitu ala eta hitzarmenean jasotakoa osakidetzak ez du betetzen. Eta orain biltegiekin ikusten ari garena da herrialde bakoitzean dauden biltegiak zentralizatzeko eta e, ba, bueno, indartzeko asmo bat duela osakidetzak, baina zerbitzu hori zuzenean eskaini ordez, zerbitzu hori ere privatizatzeko baliatu nahi dela. Bestalde batetik, osakidetzak egin ditzaken eta egin beharko lituzke lan medikoak kanporatu egiten dira, erresonantziak, ebakuntzak edo laborategiko lanak esaterako. Lan horiek egiteko langileak eta bitartekoak badaude, baina le, langileak eta bitartekoak izan arren, ba hemen gurutzetan adibidez, Biokruzes e, izeneko entitate bat sortu da, era bat pribatua eta horra bidaltzen dira laborategiko lantzamarik gehienak. Langile gehiago behar direla, egonkarrak izan behar dutela eta baldintza duineti, duinekin izango da bigarren aldarrikapen nagusia. Egiturazko plantilla handitu egin behar da, Eta batez ere, ba, privatizazioaren jomugan dauden ba, kategoria esanitarioek bizi dute egoerarik okerrena, ba, izan mantenimendukoa, zerbitzuetako langileak, administrariak edo laguntzaileak. Bestalde alde batetik ere, salatzen deguna da kontratazio ereduak ba, kolasatu egin duela. Gaur egon, e, uneko berrogeita malaueko behinbeinekotasun tasa, tasa dago, egonkortze prozesua oso motel dihoa, Eta 2008 ko lauko abendurako, ez da beteko, behinbeineko tasuneko, euneko zortziko langa, Europako aginduak ezartzen duen bezala. Beste lebatetik batetik ere, 2008a zortzi, 2008 epe prozesua, orain ez da behar bezala bukatu, ez dago zerrenda ofizialik, eta langileen kontratazioan gardentasuna falta da. Atal honetan, lankargen ikerketa bat egin behar dala eskatzen dugu eta kontrataziorako beste eredu bat negoziatu behar dela sindikatuekin. Langile idagokionez, baita baitare, mediku falta salatzen dugu. Eta hau, ba, bueno, planifikazio faltaren ondorioa da, argita garbi, eta gainea, mediku falta hau erabiltzen da, hainbat neurri justifikatzeko aitzekia bezala. Udako ordutegia murrizteko, pakak izteko, emergentzietako ambulantziak medikuri gabe bidaltzeko, edo herri handietako hainbat ambulategi medikuri gabe lanean egoteko. Urtero, urtero, e, jaurlaritzak, mir eta eir beharrak elarazten dizkeo Madrilgo gobernuari, barneko mediku egoiarrak eta barneko erizain egoiarraen beharrak, baina ez dakigu zer eskatzen duten. Hor ere gardentasun falta izugarria da. Ez da publikoa zer eskatzen duten. Eta jaurlaritzak esaten duena da Madridetik bidaltzen diren mir edo erko purua, ba bertatik ezartzen dala eta bereiek eskuak lotua dituztela, baina guk ez daukagu bat ere argi jaurlaritzak zer eskatzen duen eta ondo ez bada eskatzen, ba nekez gero eskaera ondo jasoa izango da. Bestalde batetik ere, mir edo eirroien formakuntza eta baldintzako betzea ezinbestekoa da. Ez dituzte era egokian formatzen, guardiak alde bakartasunez aldatzen zaizkie, amaitzen dutenean bere informakuntza prozesu hori ez da batere erakargarria eskaintzen zaiena, benbein jokotasuna da eskaintzen zaiena eta guzti horrek eragiten duena da baizizatea, ba batere erakargarria esaten nuen bezala langillo jentza, batez ere mirren kasuan osasun sistema publikoan gelditzea eta beste toki batera joaten dira. Ratioen inguruko lege berri bat ere beharrezkoa da, gaur egun indarrean dauden ratioak jasanezinak dira langileentzak eta baita erabiltzaientzat ere eta honek eragin nabarmena dauka zerbitzuan honek zerbitzuak kaskartzen du. Langileen lanbaldintzak hobetzea da beste aldarrikapen bat langileen atal honetan eta hemen gogora ekarri nahi dut 2009tik hitzarmena berritu gabe dagoela. Eta baita ere langileen atalean politika feministak behar direla aldarrikatzen dugu oso modu nabarmenean, osakidetzan lan egiten duten emakumeek, kristalezko sabeia deritzona pairatzen dute. Ardurak dituzte lanpostuak hartzea, oso zaila da kontziliazioa ezinezkoa egiten dalako. Dauden berdintasun planak ez dira bat ere eraginkorrak. Eta horri ez urten bide egoki bat bilatu nahi gora eekrriide ere EP edua aldatu behar dela, kontziliazio eta bizitzaren zikloak, errespetatzeko eta uztartzeko Osakidetzako langileek bi urtero ope bat egiten dute eta horrek ba ez du bat egiten bizitzaren zikloekin. <coughs> Hirugarren neurri bezala, planteatzen daguna da urgentzizkoa dala lehen harretaren egoera hobetzea. Lehen harretan momentu honetan dagoen egoeraren arrazoi nagusietako bat, egonkortze falta da, benbeineko tasun handia. Medikuen errotazio handia dago, eta horrek familia medikuen lana oztopatzen du. Horrek pertsonak ez ezagutzea, pazienteak ez ezagutzea, eta berei lana behar bezala ez egitea dakar. Bestalde batetik, ereduaren inguruan ere erabaki berriak hartu behar dira. Ez dago, gaixotasunaren, prebentzioaren kulturarik. Jada gaixo daudenak hartatzen dira, eta ospitale zentrismo handia dago. Horren adibide bezala, emaginen egoera aipatuko genuke. Beraien lehentasuna erditzean dago eta geroz eta gutxiago aurretik egin beharreko prestaketa lan egokian edo erditzean izan beharreko akompainamenduan. Guzti honek ere eragin zuzena dauka ematen den lehen harretako zerbitzuan eta geroz eta gehiago lehen harreta e, jasotzeko Tendentzia bilakatzen ari da pribatura joatea. Laugarren neurria osasun mentalarekin lotua dago, osasun mentalaren arazoa prebenitzeko eta hartatzeko bitarteko gehiago behar direla aldarrikatzen dugu. Geroz eta dimentsio gehiago daukan arazoa izanik ere, ez dago inolako planik. Profesional falta dago, psikologoak edo gizarte hitzailak falta dira. Ez da prebentzioan inolako harretari jartzen eta oso erraz jotzen da medikatzera edo hospitalizazioa. Dauden beharrak asetzeko instituzio guztien artean edemu sozio-sanitario bat sortzea, guztia koordinatzeko ezinbestekoa dala iruitze zaigu. Eta bosgarren neurri nagusi bezala osakidetza euskalduntzeko plan bat behar dela aldarrikatzen eta eskatzen dugu. Plaza guztiek izan beharko lukete profilia, euskera profila, eta gaur egun hoi ez da gertatzen. Gaur egun euskalduntzea borondatezkoa da, eta maitza baraberakoa da. Gaur egun lanean euskaraz jardun alizatea edo zerbitzua euskaraz jasotzeko dugun eskubidea ez dira bermatzen. Realitatea hau izan da ere, azkenaldian mezu euskarofoak ugaretzen ari dira. Dikotomia faltsuak elikatzen dira. Zer nahiago duzu, profesionalona, euskaraz dakiena edo baitare, ba, bueno, lan eskubidea eta euskara eskubideak eskubidea kontrajatzen dituena edo euskararen derrigortasuna kontrajartzen dituena. Eta guk esaten deguna da, osakidetzak langile profesionalak eta euskaldunak behar dituela. Baina ez dago borondate politikorik gai honi heltzeko. Zuzendaritzen aldetik ez dago inolako prestituasunik irtenbide egoki bat bilatzeko. Geienak, zuzendaritzetan daudenak, ez dira euskal iztunak. Eta horren adibide da, adibidez, bizkaian esietan, zazpi gerente daudela, eta bat berare ez dela euskalduna. Hainbat neurri, bos neurri nagusi, esan, esan bezala, planteatze ditugunak, osasun sistema publikoa indartzeko neurriak guzti guztiak, eta neurri langilekin adostu behar direla, esaten eta aldarrikatzen amaituko dut. Labetik berriro ere garbi utzi nahi dugu langileen gehiengorik gabe ezin ez dela osasun itunik ereiki. Ez dagoela osasun itunik langileen gehiengorik gabe. Bueno, hoy vamos a presentar las medidas que proponemos desde Lab para fortalecer el sistema público de salud, medidas que llevaremos a la mesa de la salud y lo que sí tenemos claro es que para que Osakideza sea un servicio público y de calidad, hace falta un cambio radical en las políticas que nos han traído a esta situación. hasta el momento se ha hablado de la necesidad de un pacto de salud pero nos parece que ya toca empezar a hablar de medidas concretas y como lab vamos a plantear cinco medidas. primero pedimos que se termine con la privatización y con las políticas de concertación y pedimos un plan para publicar los servicios privatizados. A lo largo de estos años se han ido privatizando servicios que se deberían de gestionar de forma directa por parte de Osaquideza. LAP, por medio de varios recursos, ha paralizado privatizaciones por un valor de 160 millones de euros. Y quiero resaltar que existe personal suficiente como para asumir todos esos trabajos, pero no se hace por falta de voluntad política y por un impulso claro privatizador. El servicio de lavanderías está privatizado. En el convenio se acordó que Osaquirecha asumiría de manera directa la, la gestión de dichos trabajos, pero Osaquirecha está incumpliendo el convenio. Apuesta claramente por mantener la privatización. Ahora toca privatizar los almacenes, por lo visto. Hasta ahora, cada hospital ha tenido su propio almacén y ahora se plantea centralizar y ampliar este servicio. Y Osaquideza lo que está pretendiendo es aprovechar este momento para privatizarlo. Nosotras lo que decimos es que la gestión integral de esos almacenes centrales deberían de mantenerse en Osaquideza. También estamos viendo que se externalizan trabajos médicos que pueden y deben llevarse a cabo desde Osaquideza. Algunos de los ejemplos son las resonancias, las cirugías o los trabajos de laboratorio como los análisis. Hay que subrayar que Osaquideza dispone de plantilla y de recursos suficientes para realizar dichos trabajos. En el caso de, de Cruces, por ejemplo, se ha creado Biocruces, una entidad totalmente privada a donde se destina la mayor parte de la carga de trabajo de laboratorio. Aquí también un impulso privatizador claro. Como segunda medida, eh, planteamos que hacen falta más trabajadores y trabajadoras con condiciones dignas. Y estables. Hay que aumentar la plantilla estructural. Las categorías no sanitarias son las que corren mayor riesgo de la privatización, mantenimiento, trabajadores y trabajadoras de servicios, administración, etc. Al mismo tiempo, tenemos que denunciar que el modelo de contratación ha colapsado, que hoy en día existe un 54% de eventualidad en osaquidez, algo totalmente insostenible. El proceso de consolidación de esas plazas va muy lento y desde ya podemos decir que el límite de temporalidad establecido por la ordenanza europea, el límite del 8%, no se va a cumplir para finales de este año. El proceso de OPEs del 2018-2019 aún no ha finalizado como es debido. No existen listas oficiales y hay una falta de transparencia total en las contrataciones. En este apartado exigimos hacer un estudio sobre las cargas de trabajo y hay que negociar otro modelo de contratación con los sindicatos. Hacen falta medidas para hacer frente a la falta de personal de médicos, pero aquí hay que recalcar que la falta de personal de médicos se emplea... Y, y, bueno, se debe principalmente a una falta de, de planificación y además eso se está utilizando como excusa para justificar varias decisiones: reducir los horarios de verano, cerrar los PACS, que los ambulatorios de, la, de las grandes poblaciones estén trabajando sin médicos o para enviar ambulancias de emergencia sin médicos. Es el Gobierno Vasco el que hace llegar al Gobierno de Madrid las necesidades de Mir y de Eir cada año. Pero aquí también existe una, eh, una opacidad eh, tremenda. No sabemos qué es lo que piden. Esa información no se da. No sabemos si se pide bien o no. Si no se pide bien, difícilmente esa demanda va a ser bien atendida. El Gobierno vasco argumenta que la cantidad de MIR y de EIR se establece desde Madrid, pero exactamente no sabemos lo que se está pidiendo, como decía. Al mismo tiempo decimos que las eh, condiciones de formación de las y los MIR y AIR se tiene que mejorar, no reciben una formación adecuada, las guardias se les cambian de forma unilateralidad. Además no es nada atractivo lo que, lo que tienen cuando finalizan su, su formación, se les ofrece un contrato temporal y al final todo esto lo que hace es que se acaben yendo, sobre todo en el caso de los MIR. Hace falta una nueva ley de ratios. Los ratios que están en vigor hoy en día son insostenibles para los trabajadores y las trabajadoras, pero esto hace también que se empeore el servicio. También ya, ya ha llegado el momento de mejorar las condiciones laborales de las y los trabajadores y esto se tiene que hacer de forma negociada. Volvemos a denunciar que el convenio de Osakideza... No se ha renovado desde el año 2009. Y para finalizar el apartado del personal, quiero recalcar que se necesitan políticas feministas. Las mujeres que trabajan en Osaquideza sufren el llamado techo de cristal. Es muy difícil acceder a puestos de trabajo de responsabilidad. Es muy difícil la conciliación. Hay que cambiar el modelo de OPE para respetar la conciliación y los ciclos de vida. Los y las trabajadoras de Osakidetza realizan una OPE cada dos años y esto no es sostenible. Además, estamos viendo, y lo tenemos que anunciar, que los planes de igualdad existentes no son efectivos y que no ponen ninguna solución a esta problemática que estamos denunciando. La tercera, la tercera medida que estamos reclamando es que es urgente mejorar la atención primaria. Una de las razones principales de la situación de la atención primaria es la falta de estabilización y la gran tasa de temporalidad. Hay mucha rotación entre el personal médico y esto dificulta la labor de las y los médicos de familia que no llegan a conocer a sus pacientes. En cuanto al modelo, denunciar que no hay una cultura de la prevención de la enfermedad. Se atiende a aquellas personas que ya han enfermado, que ya han enfermado y existe mucho hospitalcentrismo. Un ejemplo claro de ello es la situación de las matronas. Su prioridad está en los partos y se incide cada vez menos en el trabajo de preparación al parto, en el acompañamiento durante el parto. Todo esto lo que está conllevando es que aumente la tendencia a acudir al sistema privado para recibir atención primaria. La cuarta medida y la cuarta reivindicación es que hacen falta más recursos para la prevención y la atención de problemas de salud mental. Aunque se trate de un problema de dimensiones cada vez mayores, no existe ningún plan. Faltan profesionales, como en el caso de psicólogos y psicólogas o educadores sociales. No se pone ninguna atención en la prevención y se acude con demasiada facilidad a la medicación y a la hospitalización. Defendemos y exigimos que hay que crear un espacio sociosanitario entre todas las instituciones para satisfacer las necesidades de la sociedad. Y como, punto, como quinto punto, plantear que hace falta un plan de euskaldunización para Osaquideza. Todas las plazas deberían de contar con un perfil lingüístico y a día de hoy eso no se cumple. Hoy la euskaldunización es voluntaria y el resultado es que no se garantiza el derecho a trabajar, el derecho a trabajar en euskera pero tampoco se garantiza el derecho a recibir el servicio en euskera. Nos preocupa que últimamente están aumentando los mensajes euskarófobos. Se alimentan las falsas dicotomías del estilo de ¿qué preferís, una buena profesional o alguien que hable euskera? O se contraponen el derecho a trabajar y el euskera eh, se contraponen. Pero para garantizar un buen servicio saquideza necesitamos buenos profesionales y que sepan euskera. En este apartado vemos que no hay voluntad política para abordar esta cuestión. Muchas de las personas que están en cargos de dirección no son vascoparlantes. Amado ejemplo, ninguna de las siete personas que se encuentran a día de hoy en las gerencias de la OSI de Vizcaya es euskaldun. Bueno, todas estas medidas que hemos planteado son medidas para fortalecer el sistema público de sanidad. Todas estas medidas hay que acordarlas con las y los trabajadores y, para terminar, Quiero dejar claro que sin una mayoría de trabajadores y trabajadoras no se puede hablar de un pacto de sanidad. Y esa es la idea también que queremos recalcar. Tenemos medidas para llevar a esa mesa de la salud, pero todas esas medidas tienen que ser acordadas, como decía, con la mayoría de los y las trabajadoras.